igane günnetan, ikeman kantorien, behalaket mintzan, begik triste beitutuk, bai aspaldi juntan, aitari erranezak, zer dian goguan. Aita eranen deizut, zer denen epena, üngunetik juraiten, ziztatzut laguna. Hirisanti eretan, küstez laborantxan, segurago beitie, sozen ikustera. Laborantza bezaiku, gibelari segur, hori zertako aldiz, soza beitazur. Behardiak bardin, azkarki bürtu, jiten dien nokerer, oere man bürü. Nekesene ideia, zuria üdüri, zeren oraiko muder, behar da jarraiki. Juaitik handi dira, jitik aldiz txipi, ez da ez donatzeko, badutzen ingazti. Bihotzapen naturik, oa ikusten jat, ikere badiala, lagunen deseina. Etxen nian, praube bizitzia, musa handien ari, deziratzeko da. Laborantza lanetan, bazterik ez duzu, goizetik arratxilak, bai ezin urhentuz. Juiten direnen tako, sortzioen duzu, pena apurekilan, pakik handi segur. Zortzioen laneko, hamasei pausuko, hortan badek dobria, despendiatzeko. Gaztek egin beitie, okasione franko, defendu bate gabe, gazte direlako. Ene bihotz tristia, zer memento txarra, alde batetik gaztik, utzezak etxia. Bestaletik zitazut, oizari aita, jinkua eradazut, nundudan bidia. Aiten aitek izerdiz, eraiki etxia, buia apalterik, karakatelura, ikusiren dugia, kaparek hartia, desertu bat bezala, abandonatia. Aita kontxola zite, egonen ditzaizuz. Aiten txedia, nik jarraikiren tut. Tentatu bidetarik, orain izuruntu. Amodio berri bat, eni beitzait piztu. Aita baten plazera
Aiten zait